urte askotan aurkitzen nintzan, atzerrietan lanian, amatxuneukan alden du barik, nik beti gogamenian, geitu gurarik diru apurrak, jarri naitian bidian, eta amatxu ikusi daidan, bizirik dagon artian. Neure herrira guztiz alaitxu urreratu nintzanian, hileta itzal itzal bat joian obietara bidian. Norda hildana gizon bateri nikitan du neutzanian. Arritu nintzan neure amatxu zala jakin nebanian. Negarra gogoz dario dala eta txapela eskuan, jarraitu neban obietara, neure amaren onduan. Biozilagaz guztiz minbera, ne harta negar nenguan, orduan lako atzekaberik, eneban izan munduan. Ez uste alare, Euskal Herritik alde egin behar guztiak, hain tristiak izan diranik. Ba, 1930-an, Eibarko Angel Markano izeneko batek eta bere lagun taldeak, eta lau urte geroago, Berriz eta Zaldibarko Abiadoreak izenekoek mundualdi ikusgarri bat prestatu eben inauterietarako. Eta hain zuzen, mundualdi hori egiteko, egazkin bat egin eben. Beraz, inauterietan bidai fantastiko hause kantatu zuten kalezkale eurek egindako aparatuari, aparatu haundi bati, egazkin haundi bati bultzaka. Eibarren entzun izan dut inoiz, ba, handia-handia ezala izan. Kalien kabitzeko besteko bakarrik. Handia-handia bakarrik Bilbo izan daite. Gero urrengoa da, Eibar. Handia. Baina Berrizko eta Zaldibarko abiadoreena, ez da ikalanta izan zen. Hontxe handa Berrizko taberna baten, honi biztan ez da, baina fondako Berrizko fondan, hantxe egon argazkize. Zerago abionetik egin eben. Ia ba, kanta berri batzuek ditugu zatara, aitzen emoten gato zerri honetara, ario planuan joateko asmuetan gara, bihar urtetzen degu Ameriketara, amairu lagun gera guztiok argiak, ez gaitu bildurtuko hotzak ez euriak, bizirikan etortzen bagera erdiak, kontauko dizue guzgukango berriak, bihar urtetzen degu guztiok aidian, ikusiko gaituzu agurka bidian, ondo urtetzen besku daukagun idian, ez gera etorriko beste urte bian, Nueva Yorkera guaz lehenengo rumbuan, handi Brasileraino berriz urrenguan, gero polo nortera irugarrenguan, bazterra bilauko degu badago munduan, polo norten zei daude hain paraje baltzak,
Harako egin ditugu zaproposko galtzak, eskuetan harturik galtza iruzko lantzak. Galdu ez gai esanan hotzak edo hartzak, aparatu hau eiten urte bian lana, hortan gastatu degu geure diru dana. Biderako ere berriz bihar degu jana, horreatik eskatzen degu herri altxo bana. Biderako ere berriz bihar degu jana, horreatik eskatzen degu herri altxo bana. Hau zuan kohari hau, lege, Polo Norten paraje baltza ikuste zituen. Baina, gauzi eze barain baltz, erdize bizirik etortie, garen pentsa jotze benunek. Bueno, mundu aldi ikusgarri hau, amaituta atzera berriro, atzari gordinera gatoz ba. Eta han bertan barriro distantziatik, Euskal Herri txikia ia maitasunen posibleraino handi zeneban otainoren gogoa barriro entzungo dugu kantuan. Bertso bi entzungo duzu ez, eta bigarna bertsolaritzak sortu dauen alerik unkigarrintakoa izan da. Lehenago hainbat aintzat hartzen ez ginuzen gauza guziak, hainbesteraino edertzen ditu orain ezin ikusiak. Euskal Herriko mendita zelai, ibai arkaitz ta sasiak, behin ere ezin aztu litzake haien artian aziak. Urruti zaude eta zaila da nizugana iristia, honen beste nahi dizun batentzat zer bizimodu tristia. Ala ipide bat bakarra daukat ametxetan sinistia, zu ikusteko noiz nahi nahiko det nere begiak istia. Euskaldunak ez ziren izan biziaren bidean bizibide baten bila euren lurretik urten behar izan hemen bakarrak. Urte gutxian Euskal Herrira atzerritik, batez ere Espainiatik, etorritako jende uholdez gainezkatu zen. Peio Zabaletak errenteriari buruz nostalgiaz kantatu zuen moduan. Orain berrogei urte gure errenteri, kasik esan liteke etzala ageri. Urtetikan urtera handitzen dari, ordutikan onera aiz bat dirudi. Hau da errenteria orduan etzena, gaurrate gehienetan denda ta taberna. Nun nahi sartu liteke kanpotik barrena, badago nun gastatu irabaz